Gaur Frantziako Turreko bigarren etapan gaude, etapa gogorra, etapa aldapatsua, erabakitzeko eskubidea lortzeko prozesua bezalaxe. Eta honen inguruan hitz egiteko, hemen daukagu gurekin, Zelai, Nikolas, eskerrik asko etortzeagatik. Esan dugu ba, etapa hau gogorra izango dela, prozesua bezalaxe, zeintzuk izan dira, zeintzuk dira, pixka bat dauden erronkak, dauden zailtasunak? Bai, ikusten dugu erabakitzeko eskubideak, bueno, ba, aldarri indartsua dugula Euskal Herrian, baina prozesu horrek behar ditu tresnak. Eta tresna horiek lortzeko lehenengo urratsa da, aldarria normaltasunez herritarrok gai izatea plazaratzea, eta hori lortzen ari gara turrarekin. Mundu osoan ikusiko da Euskal Herriak erabaki nahi duela, askatasunez, herri gisa, eta herritarron esku dago ere bai, tresna hoien inguruko eztabaidak zabaltzea. Hori da eskatzea dagokiguna, eztabaidak izan behar dira kalitatezko eztabaidak, izan behar dira eztabaida jantziak, eta hori da behar duguna Euskal Herrian. Euskal Herritarrok eztabaidatu nahi dugu demokratikoki zenolako tresnak behar ditugun libreki erabakitzeko. Eta ikusten ari gara egun hauetan, ezta? Zer ari gara ikusten? Hainbeste bain kaleetan, hiru egun hauetan, dexente ikusten ari gara? Bai, ikusten ari gara herritarrak determinazioa dutela, herri honen inguru, herri honekiko atxikimendun handia dagoela, eta guk erabaki nahi dugula, bai, gure gorputzaren inguruan, gure kulturaren inguruan, gure hizkuntzaren inguruan, eta gure etorkizunaren inguruan ere, bai. Eta herritarrak ilusioz, aukera ematen zaienean, aldarri hori plazaratzeko, ba, ateratzen gara, eta indartsu ateratzen gara. Eta izugarri polita izaten ari da ikustea aldapan, jendea nola igotzen ari da eta ulertzen ari gara ere prozesu honek badituela urratsak egin beharra eta gu hor egongo gara. Baster eta txoko guztietan gure aldarriak alik eta ozen, alik eta argien esaten guk erabaki nahi dugu herri gisa. Leku guztietan bai gaur hemen, bihar Bidasoan. Zergatik da garrantzitsua denok bihar Bidasoan egotea? Izugarrizko garrantzia du bihar Bidasoan egotea. Izan ere, turraren ba, diskurtsoan, agertuko da batzuek esango dute Frantzian sartzen direla, Espainia atzean utzita. Baina gure kasu ez da hori. Guretzat Bidasoa zubi bat da, zubiak daude, hain zuzen ere, eta guk herri bat osatzen dugu. Eta bihar Baionan ikusiko denez, bihar Irunen ikusiko denez, kale jirarekin eta herritarrak alai eta demokrazian normala den bezala, ba, esango dugu hemen herri bat dagoela eta ozen esango dugulako. Horregatik bihar dei berezia egiten die eta herritarrei bertan egoteko eta alik eta indartzuen eta alik eta determinazio handiarekin esateko Euskal Herriak erabakiko du. Eta ikurrez ari garela, dena aurrera doa, denborarekin gauza guztiak aldatzen dira. Eta nola ikusten duzu mende honetan euskal ikurrek duten garrantzi balio politikoa? Bai, batzuentzat ikurrina edo Nafarroako bandera izan daiteke antzinako gauzak, ez? Baina ikusten dugu 21. mendean ikurrek badutela bere balioa, ez? Herri bat garela adierazteko, aldarrikatzeko, herri baten inguruan, aldarrikapen horien inguruan auzolana antolatzeko eta herri bat nor garen ere munduan ere adierazteko, ez? Horretarako guztietako balio dute ikurrak, ez? Baina gure eskuk beti esaten dugu, guk ez dugu aldarrikapenean gelditu nahi, guk erabaki nahi dugu. Eta kaso ikurren inguruan ere, ba, lehena aipatu dugun, ez da bida, jantzi hori ere egin beharko genuke, ze guk ez dugu bakarrik ikurrak izan nahi aldarrikatzeko, guk nahi ditugu erabakitzeko. Hor badugu Euskal Makila, hor badago Euskal Agintearen zumea, erakusten duela, ez? Historikoki agintea erabiltzeko, erabakitzeko, ba, balio honekin lotutako ikurrak, ba, hoien inguruan ere eztabaida bat egin beharko genuke eta zoru komun bat ezarri beharko genuke. Ta horrekin aurrera egin, munduari esan, hemen herri badagoela gai dana, ez bakarrik nahi duena erabaki, gai dena libre erabakitzeko. Oso ondo esan eta oso ondo bukatua. Eskerrik asko, Zelai. Esker mila zuei.